Oin arte eduki dugu plan estrategikoa martxan, 2016an jarri zena martxan eta onartu zena, eta 25an bukatu egiten da. Urtea bukatzeko nahi duguna egin da, 10 urte hauek baloratu, eta datorren urtean diseinatuko den plan berrian, aurreko balorazio bat edukitzea garrantzitsu iruditzen zaigu, plan hau ahalik eta hobetuen bideratu ahal izateko. Jarri dugu martxan inkesta bat, inkesta bat izango litzatekeena, eta hori udalaren webgunean bertan aurkitu dezakezuete, eta urte hauen balorazio bat egin. Galdetegi horrekin lortu nahi duguna da jakitea, ia herritarrek 10 urte hauetan bideratu ditugun ekintza eta egitasmo nagusiak ezagutzen dituzten, edo ez dituzten ezagutzen, eta gero ezagutzen baldin badituzte, euren ustez zenbateraino izan diren baliagarriak Eibar euskaldunagoa izateko. Galdetegian jasotzen dugun emaitza aniztasun edukitzea garrantzitsua da. Perfil berdineko pertsona askon erantzunak ez digu ikuspuntu zabal bat ematen, orduan perfil desberdinak parte hartzea garrantzitsua. Galdetegia gaztelaniaz ere badago, euskeraz ez dakien jendearen pertzepzioa eta interesatzen zaigu jakitea. Eta ez da bakarrekan eibartarra izan behar, azkenean eibartarra ez bazara, baina Eibarren lan egiten baduzu edo Eibarrera etortzen bazara asko, galdetegia hau ere bete dezakezu eta zure ikuspuntu hori ere. Azkenean garrantzitsua da hemenestan bizi jendeak Eibarren euskeran inguruan eze ikuspuntu dukan jakitzen. Variante horiekin eta baliabide horiekin guk orain ikusi dezakegun punturaino horrekin egin beharko dela plan berria. Baina horretarako oso importantea da jakitea 10 urte hauetan eibartarrek nola bizi izan duten Eibarrenak ebaitik bideratu dan plan hori. Gu pentsatzen dugu gauzak ondo zabaltzen ditugula, baina agian ez dira hain ezagunak. Eta igual esfortzu handiak egin ditugu, baina igual esparru horretan alperrikari gara. Eta esfortzu hori beste leku baten jarri behar dugu, fokoa. Pentsatzen dugu egiten ari garen balorazio honek horretarako ere balioko duela eta oso importantea.